murgiltza antzerkia, dramaturgia klasikoaren iraulketa dela esan daiteke. Gakoa, laugarren paretaren kontzeptuan aurkitzen da. Ikusle eta antzezlanaren artean dagoen esi ikusezin hori. Izan ere, antzerki mota honetan, pareta hori apurtzen da, ikuslea antzezlanaren zati bilakatuz. Azter ditzagun orain, funtsezko ezaugarriak. Banaketa eszenikoan eta errealitatearen imitazioan oinarritzen den antzerki naturalaren kritika da. Kritika horren atzean, 20. mendeko abangoardiako mugimenduak daude. Antonin Artauen ankerkeriaren antzerkia, Bertolt Brechten antzerki epikoa eta Samuel Becketen absurduaren antzerkia zehazki. Ikusleak antzezlan baten aurrean dagoelaz, jakitun izan behar du. Hori dela eta espazio eszenikoa eta publikoarena nahastu behar dira, eta agertokiaren atzealdean gertatzen dena erakutsi. Teoria honen atzean Adolf Appia, Vsevolod Meyerhold, Gordon Craig eta Erwin Piscator zuzendariak aurki daitezke. Happening izeneko generoan oinarritzen da. 60 hamarkadako arte performatiboa. Gidoi eta tramarik gabeko antzerki gertaera da. Zoriak gidaturikoa, autorearen kontrolik gabe, publikoak bere esku hartzearekin aldatzen baitu. Alan Caprow, John Cage, Martha Minuchin, Adrian Piper eta Charlotte Moorman dira mugimendu honen funtsezko egileak. Antzezlanek bere garaiko teknologia berrienak erabili izan dituzte. Atrezzo mekanikoak, argi proiekzio dinamikoak, ikusentzunezko euskarriak, telefono mugikorrak, arte digitalarekin zerikusi zuzena duten instalazioak, edo errealitate virtuala esate baterako. And we listen to some music, remember? Bideoaren erabileraren lehen adibideetarikoa da. Horrela, bi plano narratibo bata bestearen ondoan jartzen dira. Lehen planoa bideo monitorek eskaintzen dute. Bestea ordea antzezlan fisikoa da. Eta kontakizuna amaierara iristen den heinean, plano fisikoak indarra galtzen du. Guztiz, desagertu arte. A lot of vibration. WhatsApp aplikazioa erabiltzen du euskarri gisa. Horrela, ikuslea protagonista bilakatzen da, eta testua lehenengo pertsonan zuzentzen zaio, denbora errealean. Ikusleak testuari erantzun behar dio, eta bere argibideak bete. Helburua teknologiak eragiten duen kontrolaz hausnartzea da. H.G. Wells idazlearen eleberri ezagunean oinarritzen da. Benetako aktorez gain, antzezlan honek errealitate virtuala, errealitate areagotua eta hologramak erabiltzen ditu. Hori guztia, maila desberdineko 2000 metro karratuko espazio batean. Steampunk estetikaduna. Ikuslea martetar inbasioaren protagonista bilakatzen da horrela. Antzezlan txinatar klasikoaren bertsio honek motion tracking eta mapping teknika digitalak erabiltzen ditu. Horiei esker, aktoreen mugimenduek holograma efektua lortzen dute, eta espazioa ametsezko lorategi bilakatzen da. Gainera, ikusleen gorputzak trakeatu egiten dira ere. Euren mugimenduak lorategiaren zati bilakatuz. Eta adibide honekin iritsi gara amaierara. Oraingoz noski. Mila esker eta hurrengora arte.